Historia da pixkat, ni hasi nintzela nire firma jartzen hortikan eta aitak harrapatu zidan, ni jo nintzen behin margoturun furgoneta bat nire sinadurarekin eta aitak harrapatu zidan, ni firmatzen nuen Nesh, ze nire izena Nestor da, Nesh eta berak lotuzun nire izenakin firma hori eta esan zuen Nestor da. Eta orduan bera bronka bota beharrean saiatu zen pixka niri bultzatzen o babesa ematen. Niretzako pintatzea gauza asko dira, pasio bat, nire burua espresatzeko baliabide bat, pinturak azkenean eman dizkit, ezagutu ditut pila bat jende, pila bat artista, asko bidaiatuet, hain hasi gara bidaiatzen, ez dakit, nire burua espresatzeko hizkuntza da. Pintatzerakoan, azkenean isolatzen naiz besteen gandik, eta gehiago da elkarrizketa bat nire buruarekin. Nago, elkarrizketa bat ni eta paretarekin. Nago jan ez dut ezertan pentsatzen, ez dakat ez dago serik, nago bakarrik horretara, eta da deskonexio bat ez. Saiatzen naiz beti, normalean saiatzen naiz munduarekiko dudan begirada isladatzen. Normalean niri inguratzen nagoena pintatzen dut. Hemen adibidez Pasaian lagun senegaldarrak ditut, etorri izan behar dutena Senegaltik. Kanpoko enpresen esplotazioaren ondorioz, etorri izan behar dute honea lan bila, eta gai horiek jorratu inditut. Emigrazioa eta gehienetan euskal kultura. Holaxe, saiatzen gara beti lokala defendatzen, hemen ditugun pertsonaiak eta gaiak margotzen, eta holaxe. Niretzako gai hortan faktore asko sartzen dira. Adibidez,
pareta nun kokatzen den, dagoen tokian testu inguru badakan, o zerbait pasa da, edo ez. Eta, bueno, pareton bat izateko, testura onak edukitzea, o lisa izatea, bai formaren aldetik, bai forma interesanteak edukitzea, ez? Eta, bueno, adibidez, gehiago gustatzen zaizkit pareta vertikalak zabalagoak baino. Gustatzen zait vertikaltasun hori. Eta, bueno, azkenean, bai, oraintxe nahiago ditut pareta handiak margotzea. Egia esan nire helburua da mundutik bidaiatzea, mundu osotik bidaiatzea modalak egiten. Eta, bueno, pareta hon bat jartzen, bakarrik eskatzen dut pareta hon bat jartzea eta askatasun osoa ematea.